Bueno, jaiatu beba, no batxe, hilo eta hilo. Persona bat hortxe, garrafakin. Zagotea, garrafa nadal. Iepa, euron! Eguardion. Ni Mikel, zu? Ni Ander. Ander, utazko. Berdin. Ni Adamaio nabila, justu noa jaiatu naiz, Ander. Etxagoen auzora. Etxagoen auzora? Auzorik altuena kokatu da ona. Kriston altura, eta zu auzoko altzea. Beste auzo batekoa. Eta hemen ze martxa, garrafakin ikusten zatxut eta... Etxeako ura hartzen ator. Eta ze etortzea, zure auzotik ona? Iaztian behin etorten eta, 8 kilometro dauz, handikona. Ostia, bastante, Bai. Zure auzoan ureik ez da, edo? Iturri bat badau, baina da, kloroa daka iturriarek. Bale. Eta honek ez daka kloroik, horregatik etortzen ga ona. Bale. Obi izatea kloroi gabe, ez da? Nietako bai, ni kloroa etxatea gustatzen. Bai, hobeto, nire zu londuko, bai. Adios. Hostia, bakiruak inandik ezen dietan, kain beste zabaldu. Hemen ja, espagatik jena inizte. Azpetik hartetan bat izan. Ikustazu ze postura nagoen, Hanka ikita, 90 grados dakateta. Hemen Ander bi eskuken eusten, eta ni esku batekin, jazta, bat beteta. Aleluia, bat beteta. Igual, etxoin. Beste postura bat jarri binez. Hoxe, bai, golaxe. Azpitik hartu tola. Ia esan, ura hartzi egin beste kostatzen manima, enez harritzen jendiak arbua etia. Bai, jazta. Listo, japa. Beka guen soz. Pizu harrabaka garrafar, Zondo. Hemen jendi etortzean da urbila eta hola. Urbila, bai, gente gehiago etortzen da. Eta aparte, bai, beste gauza batzuetarako itxura danez etorri izan da gentia, ze hemen kartel honek jartzeo. Egin, jan mesedez, ez garbitzu kotxerik. Hori da. Joder, hemen kotxe garbitzi ere, zein, Land Roverra... Ez dakit, ez da, bape ondo kotxe garbitzeko baina... Ez baue Land Roverra barroaino sartzen baino, eta, bueno, hemen antiako batzuken bauzkau norbatek astuta, bai, hemen abisua aporrizatingo deu iteko, antiako apurtuta daude, be lentiakin, norbatek hemen utzi batzu, eraman joan batek edo, personan batek hemen daudela, Antiakuk konsignan, da, hemen, fosterri bateo galdua. Otxeliak 14 ikusi, enamonatu negunean, txakura galdein. Ibiliko ziren, nausik zehortzen. Ikusi, hemen dana oso ondo indikatuta daula, ezak Antiakuk hemen gelditzen dira, betaurreko txakura abera gertzen dan, eta kotxik ez garbitu hemen, Lehen Ferminek komendatu dit, bere adinera jatu bola eta olako osasuna dakala, urametik. Bueno, ura bada hortik gora junda iturri bat, bai. Beste bat? Naizo jun? Bai, etorri eskeo, probatin behar, ez da? Hortxe. Hemitxe gaude, ur misteriotsuaren jatorrian. Ze ur dago hemen? Uretza dau. Uretza dau. Bai, uretza. Ikusten nahi bezala, pixka kolore txurila daka. Bai. Uretza honi ze gertatzen zaio, Ander? Azufrea dakala. Azufrea dakala. Hortik agua sulfurosa. Eta honek usei berezia izaten du, nik momentu zezio, kartzen baino. Baina makurtzen basea atzemango iozu bai, usein berezia. Nik hau zoz. Hogi pixategarri, hemen txarrautzetan bustitzeko. Zarrautzen usaina. Bai. Eta zaporiare baita. Zaporiare, bai, probatzea baldo. Bai. Ara, potu hemen bado, así que, bueno, probati, bueno, ni sekula ez probatu lako ur sulfuro zei, baino. Lehenengo tragua, botako ni izatea. Biharren aia, bueno, Dauz hartako da, Ander? Dazka propiedade honak gibela garbitzeko. Gibela garbitzeko. Odola garbitzeko baita. Ni beharra pixka. Gero urdaia digestioa egiteko orduan ona da. Hori eran eskero. Eta gero beste propiedade asko dazka. Gehiago bazka da? Bai. Gehiago bazka. Ehan ditu txosna matian zerbezak, baina usai txarragoa ez gara. Gixo edati baldo edo... Bai, nahi bazu bai. Bai. Neuk erango tu. Bilurrepe. Eharra, ota. Ba, egila, ez da broma, Aurrena, impresio, hostia. Eharra. Zait. Bai. Eharra ez, baina osasuneako ona. Osasuneako ona banima, baina, izo. Venga, barrua. Bale, oine, pagadi beste gauzetxo bat ingo dugu. Bai, a ber, hoxe, minuzi. Txapa, osan da. Bueno, oine, horra barrero sartu behar da. Beste propiedadiak ikusteko. Hori da, ez da? Bai, berdina, berdina. Usa jamatik, bai, nabitzen. Eta zesan dezu, beste propiedadiak jakiteko? Barrero sartu behar dala. Barrua sartu? Bai.
Bueno, eta ze propiedade diabik? Ba, azaleako propiedade hona dazka. Zoriaz izan sintomak gutxitze ditu. Gero agneantzako baita. Gero osimurrak entzeko, adibidez. Dana propiedade. Hemen txikusten nahi naiz, hemen patito bat ez dakiz, temperatura jartzen duna. 9 graduta da ura. 9 gradu. Ja, neko hotza da, 9 gradu. Ni pentsatzen sulfuroso izateari pixate peltasuna izan dut da, baina... Horena hori da, baina hau ez... Eta esan diazu, barrua sartu behar da. Barrua sartu behar da. Ezenekin, gaur bukatuko gondula, hemen azkanta sartzen da usai arronekin, kompainik honekin. Hau paretzen, atzik behar da. Usai esan duzu. Bai. Nik hortako soluzioa bakapa. Bueno. Ahí va. Joño. Soluzio asko, Usaia txaraban ima, Kepa, zurra audizio marrakat, nahi talla bazakit okoratzen bai. Bai, hostia. Baina, etu zeitzia, esate honen mina, iteu pintza, hostia. Bizto mina, hemen ezin dana aguantatu ez da, hemen Usaia, ezin dana aguantatu da pintzak iten du mina. Gio jarriko dugu pintza, hemen jarriko trezaztutzeko eta listo. Vale? Gaur, azkazalak moztu juten hanketakoak eta horako imprebistotan da, gizu. Amak eta esateko, mantzazu, favorez, muda garbila esatik, aska batian sartu behar bani mazu edo. Eta bain, alagua patos esaten da mesela, Ander. Ja, barroa, ber. De perdidos al río esaten da mesela, de perdidos al Aska. Me cago en su. Me cago en su. Hostia, Ander. Josus, Fermina garrazo izune, Hostia, ez da gitagona baina hotza. Bueno, igual pintza eta gizu Gaina, 5 minutu, hon behar dugu hemen, 5 minutu gaina, 5 minutu, kamo, pintza men jarriko sufrimentu. Sufrimentu bai, ganika. Angula que ziren, Angular, indiran bat igual.